Andoni Azeiza naiz, Inekoren kudeatzailea. Ineko kooperatiba 1960an sortu zen, eta kooperatiba honek baserritarrak du partaide guztiak. Gure helburu nagusiena dira baserritarrei behar duten beharrak betetzea. Horretarako, bere garaian pentsu fabrika bat sortu egin zen, eta hori da gure aktibitate garrantzitsuena. Kooperatiba guztietan bezala, kasu honetan pentsua fabrikatzen dugula, alde batetik dago fabrika, gero beste aldetik gestionoa bulegoan eramaten dena. Gure helburua izan da, fabrikan egiten den lanak gestio programakin lotzea. Hau da, azkenean da datu bat behin sartuta horrekin nahikoa izatea. Orain aurkitzen gea, zenbait datu fabrikan sartzen direla, gero berriro sartu behar direla, eta orduan lan horiek azkenean bikoizten nahi gea, eta kasu askotan emaitza ezberdinekin. Fitxategi nagusiak, hau dira bezeroenak, artikuluenak eta hori kudeatzen dira bulegoan. Eta gero, sarrera direla, salmenta direla, eta ze kontsumo dauden, eta hori beko fabrikazio programan horiek egiten dira, eta informazio hori zuzenean pasatzen da gestio programara.